Bizkaiko Batzar Nagusiek oraintzu berriztatu berri den Jose Maria Iparragirreren kitarra aurkeztu dute batzarretxean. Kitarra hauxe zen, hain zuzen ere, Gernikako arbola abesteko erabiltzen zuena bardo ezagunak. Eta gainera, gitarra ospetsu hau eskuan hartuta, Silvia Gutierrez, gitarra jotzaileak eta Iparragirreren antzesleak kanta ezaguna interpretatu dute arbolaren aldamenean. Ekitaldi honetan izan dira Ana Otadui Biteri, Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakaria, Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Diputatua, Jon Luki Albizua, Urretxuko alkatea eta Laura Bikario Galartza, Iparragirreren gitarraren lutierra. Ondo dakizuenez, laster amaituko da 2020 urte honetan, 100 urte bete dira Jose Maria Iparragirre jaio egin zana. Eta ondo dakizuenez, Urretxuko barruak lotura estua dauka leku honegaz. Orain 177 urte sortutako Gernikako arbola abestia dalata. Bere gitarra gainera batzarretxe honen ondarearen parte ere bada. Nazioarteko poeta eta musikariak munduko hainbat uritan kantau eban bere esati mitikoa. Eman eta zabalzazu munduan fruitua, adoratzen zaitu arbola, santua, eta beti bere gitarra lagun. Hori da Iparragirrez dakagun irudia, bere gitarra beti altzoa daukala. Orain, barriztatu egin dugu eta jatorrizko itzuria eman dotzagu. Horregatik egin dutzuegu gaur ona etorteko deia, gitarra erakusteko eta bere doinu gozua entzuteko. Eskerrak eman gure dutzuedaz, hemen egoteagatik, Euskara Kultura eta Kiroleko Foru Diputatua, Urretxuko alkateari, baita ere Urretxuko zinegotziari, baita Laura Bikario Lutierrari eta nola ez, Zigor Izuzkita maikideari. Gitarra romantiko hau ondo gordeta egon da urte luzez bertan, eta urte asko igaro direnez, beharrezkoa izan da zahar berritze lan horiek egitea. Bizitza zaila izan nuen. Kantatu nuen, antzeztu nuen, gozatu nuen, golfeatu nuen pixka bat, baina beti nire lagun lehialarekin, gitarra zahar honekin, zuek zahartzarotik atera duzuen gitarra honekin. Gaur egun oraindik ere, bere soken musika, bere notak entzuten ditudanean, izugarrizko emozioa sentitzen dut nire bihotzean.